Giroa eta Dontzeilak kontatzen du Paulina Salas neska baten neska hau izan zen torturatua bat 15 urte lehenago eta etxean dago bakarrik bere senarraren zai. Senarrak istripu bat izan du eta orduan beste gizon batek ekarri du etxera eta orduan konturatzen da Paulina Salas, emakumea konturatzen da gizon hori senarra ekarri duena bera torturatu zuen mediku bat. Antzematen du bere abotsa, bere usaia eta konbentzitu dago bera dela eta orduan hor dago lotu egiten du etxean eta hiltzeko mehatxu egiten dio. Orduan senarrak esaten dio, ez dakigu benetan bera den, eta hor dago historia. Orduan gaiak oso gai potoloa dira, gai torturarena, memoriarena, bere suspenseare badu, izan daiteke erruduna, izan daiteke neska honen deskuido bat, nahastu egin dela, eta beraz suspensa handiko obra da, eta oso gai potoloak ikutzen dituna, baita ere sexuen arteko harreman, gizon emakumeen arteko harreman eta bortizkeria ere bai, hori ere ikutzen du, beraz oso gai potoloak histori baten sartuta. Estela mendekoa besterik ez litzatek izan. Hemen ez dago mendekurik. Niri eman etzizkidaten berme guztiak esperak espere lagunek ere emango dizkiotnik. Eta honen lagunak ere karriko dituzuna, lotzeko eta epaitzeko. Horretarako haien izenak jakin beharko nituzke, ez da? Eta jakinez gero zer? Bueno, enituzke hilko. Hau ere ez dut hil nahi. Berak eninduen hil eta bera litzateke egokia izango. Eskerra, Paulina. Ni nahiko bazenitu nire hil beharko ninduzuke. Lasai, ez dut inorin nahi, are gutxiago zu. Baina seguru asko, nauzu sinesten. Baina orduan zer egingo diozu? Duela 15 urte gertatutako gauza batengatik zer egingo duzuzuk orain? Zer? Zer esan behar nuen niko? Esan orain? Zuk esan dakoaren arabera, lehenengo egunean... Esan, lehenengo gauean zer? Egin zizutena. Zer egin zizuten? Torturatu egin zintuzten. Zergatik, historia oso interesgarria dalako, Fito Rodríguezek proposatu zigunea egin gote genuen hau, berez, erabateko montaia egitea ez da posible izan, baina orduan irakurketa egiten du, zeik pentsatzen dugu oso interesgarria dela testoa eta ezagutarazi behar dela, eta euskeraz eginda ere hartzen du beste oihartzun bat, beraz, nik oso gozien hau, testu hau ezagutaraztera eramaten laguntzen nahi garako neurri batean, beraz oso testo potentea da eta merezi du jendeak ezagutzea.